Moda desfilea. Kaixo lagunok. Mamur handia oso txiki. Mamur handia ez dira bizi. Mamutxean bizi dira. Aurrera. Ni mamu izan naiz, eta mamur handian bizi naiz. Ni ere mamur handian bizi naiz, eta mamu emakume bat naiz. Ni mamu modelo bat naiz, eta mamu moda oso atsegin dut. Nik ere mamu desfietan mamu moda aurkezten. Eguraldia atsegina ez da? Bai, ederra benetan makukaletan ibiltzeko. Begira somauruz, zein oian libura daude dela horretan. Korona bizi-biziak dituzte. Ba ote da mamurik. Horrelako gauzak jasten ausartuko denik. Izan behar ez du bat, zuzara azken beren urtean aldatu ez duen bakarra. Bai, eta zer? Begira, hori iragartzen dute mamu moda desfile hori ikustera sartuko gara. Mamu desfile bat ikusi, haze plana. Zaude izile eta guazen badura. Hementxe zeriko gara, iso astero da. Jaun Andreo, ongi etorriak gure mamu modelo desfilera. Gaurkoan Muzikitik ekarritako azkeneko moda aukera ikusteko aukera izango duzue. Eta besterik gabe, az dadila desfilea. Zuen aurrean zeta beltza, beltzezko oihan bat. Zeta beltza txamangarria benetan. Kate hori kalitate oneneko burdinezkoa da. Kokorilo lanuz egindako poltsa dotore bat orain. Begira, hori ezer gustatzen kokodriloa hiltza horretarako. Oso oian motza datkozkiogu atengo mamu. Bai, benetan, hau zerta datora urtengo mamu modan. Atsegen alitxo bat egingo dugu, berea gara zurekin. Bravo, ongi! Orain zera aterako dute. Mamu gizonezko moda? Balitekin geldituko gara, ez da? Txotxolo, hasi zaizu gustatzen, ez da? Bai, eruen uste mamu moda desfile bat ikusi hain atsegina izan zitekenik. Orain zuretzat moduko zerbait aterako duten. Gizonek eramango duten modarekin emango diago jarraipena gure gaurko desfile honi. Mamu gizonentza da, eta oso berria dirudi. Oia ez bakeroa. Horiek bai betirako oialak urte erabili ondoren lehendabiziko egunean bezala egoten dira. Mamu txaketa bat orain. Soldatak arrotuak datoz berriro. Horixe, baina utzian eretzat, zein dotore biliko nintzakete ni mamu txaketa horrekin.
Eta somorruz, haze aldaketa egin duzu, punta batetik bestera jo duzu. Mariano kantxontxilloa. Eta bera! Guau, hau zerbait modernoa, dena erosiko dena. Baina zer dioz, txeratu egin zara? Aizue, zenbat garrasitzen jatzi guzti horiek? Suixagatik 100.000 mamutzetik. Mamut, txeke bat eman duzu. Toi. Baina somorruz, daukagun diru guztia da hori? Utzi pakean, nola biliko nahi zenetik aurrera. Eman arropa. Hau. Somorruz,